badago behar bat aita hiltzeko. Nolabait esateko, gainditzeko eta esateko, bueno, vale, estrategia etzan ona izango, baina jendea gurekin da. Eta nik uste gainera hori, bizi izan zela autoeskundetan nabarmen. Ze lehia egon zen autoeskundetan. Espainolak euskaldunak ez. Egon zen benetako lehia izan zen, zein indarra abertzalek, zein gune abertzalek hartzen duen lidergo herri honetan eta herri hau aurrera emango duen. Hori izan zen lidergoa, hori lehia markatu. Eta lehia horrek jarraitzen du. Lehia horrek jarraitzen du. Eta, klar, neurri batean esaten dizun, logikoa da, iraganean izan den, bueno, ba, benetako borroka horren ondorena delako, baina ez da bat ere efektiboa, benetan, lurua bertzaletako. Baina, etorriko da. Osea, urte batzutan, nik uste dut, ez dugula biztiko elkarlan gehiagirik abertzale guztion artean. Baina, etorriko da. Etorriko da. Eske indarkeriaren desagerpenak lagunduko du beste gauza asko desagertzen, baina egun batetik bestera ez da gertatzen, ez? Bueno, pixkat, nik aldarrikatzen dut herri honetan guztiok izan gaitezen pixkat alaiago, pixkat hipiagoak eta pixkat, ez dakit, ezain dramatikoak. Esaten dut herri ikuspegitik, dramatikoa dena da arazo soziala, langabeziaren momentu honetan, hori bai dela momentu honetan daukagun benetan arazo dramatikoa. Baina besteak, jo, besteak eman diguna da, kriston relajazioa eta ez dakit, biziposa pixkat eman behar digu ere guztioi. Relajatu baita zen.